Gaur gazte izateaz eta gazte izan dabe lana bidaia ustartzen inguruan arituko gara. Abentura zoroez, baina batzutan ere egin beharreko ez, Ongi etorri podcast saioaren atal barrira. Gaur gure artean daukagu, Aritz Alberdi. Aritz, ongi etorri. Arratsaldeon. Gaur lasai ikusten zaitut, esan dut, bueno, hola moldatuko gara, holan eta holan, da mikrofonoak eta tal, danari baietz, tranquil. Lasai, oso lasai. Gustora, hemen gustora. Baina zu esabiz komunikabide munduan, ezta? Nondik zatozu? Ez, ni hezkuntza mundutik nator. Ni, izetez irakaslean naz, eta, berez espezialidadea gorputz hezkuntzan dekot. Hasi, hori mundu hatatik nator, hezkuntza mundutik. Beraz komunikaziotik, egon badago, hezkuntzan irakasle batek komunikatzen jakin behar dau, ezta? Eta komunikatzen bai, baina bidaiatzen be ondo jakin dozuzuk. Zertan ibilizara edo kokatu gaitesan, ezer baino lehen, gaur zure inguruan, gauza askoren inguruan berba egin behar dugu, zugaz, gauza askoren inguruan bai, baina batez be, ikasketen inguruan berba egin gura doalako, Aritz. Ados, aurrera. Kokatu izketezu, zenbat urteako zuz, Durangarra zara? Hori, bai, ondo esan duzu moduen, Durangarra naz, eta, 27 urte deguaz. Da, oindala gitxitxo, eldunaz Kostarrikatik, ez dakit ezagutuko dozun. Entzunde bai? Entzunde bai, ez da. Eta, handik etorri naz, beka batekin egona zan, Global Training bekakin, lanien. Bale, kokatu gaitezen. Bai. Global Training. Global Training, eta aipatu dozu, hezkuntza fisikoa edo gorputz hezkuntza. Hori da. Horrekin lotuta dago, Global Training ematen du, ez dakit, crossfitaren antzeko zerbait. Ez, da, zera, beka bat da, eta, jente gaztiei zuzendutako beka bat da, eta, beka horrekin Euskal Herriko gazteak egin dugune da, onartu izeten garenien, kanpora bieltzen gaitue, beste herrialde batera, eta bertan, gure ikasketen inguruko lanbideak eta egin duguz. Da nire kasuen hori, egonaz Kostarrikan. Txen bat demora? 6 hilabetez, egonaz. Kejauko zara ba? Urte erdi, ezin azkejau. Ikasi ez dakit zer ikasiko zen duen, disfrutoko esan duen, Aritz. Disfrutau asko eta ikesi be asko, pentsau, Bai. Eta hori, han egona 6 hilabetez, gorputz hezkuntzako irakasle moduen. Eta horre heltzeko zerrin bada. Gaur oin entzuten da bilen batek, esanten badau, neube gurote Kostarrikara joan, hori zer da, Erasmusan antzeko bat, ez da? Esan leike baietz, baina, nire kasuen nik hau deskubri dunaren, hainbat pertsonak esan doztien, beka batzuk dauzor, tal, genti badabil jueten ez dakiz zer, eta, hor, sartu jaten kuriosidade hori, ez, eta, zin nintzen pizkat informetan, ez, eta hori, informau nintzen, topau naben, eta, alan deskubri du naben Global Training. Eta hori ontsu egin duzu, 27 urte daukazu zala, baina aurretiko beste zozer orduan egingo zen duen. Bai, a ber. Zan duzu irakasle zabizela be, orduan, nondik zatoz, zelan hasi zinean, Durangon bertan, Durangotik hasite esaterako. Bale, Durangotik hasite izin zan, zera, nik, batxillerra amaitu naben, eta, nire buru ez naben ikusten oso prest, unibertsidadera joeteko. Non amaitu zen duen, guazen, publizidad apur bat itera? Batxillerra? Ikastetxan, bai. Durangoko institutuen. Bertan institutuan. Bai, bertan amaitu naben batxillergue, eta hori, esan dut zuten, naben oso prest ikusten nire burue unibertsidadera joeteko ondino, eta zen naben, ingote goi-mailako ziklo bat. Eta beti guztau izan jaten ez asko, kirol mundu eta baina hemen Eibarren, Tafaz izeneko, goi-mailako ziklue, kirolen ingurukue. Eta bertako praktika gehine bazan, Italian be bai. Italiara joeteko aukera eukin naben. Hori bai da Erasmus, ez da? Hori bai, hori izen zan Erasmus. Eta hori Italiara joeteko aukera eukin naben, eta bertan ikastetxe baten egon nintzen be bai, gorputz hezkuntzako irakasle moduen, eta hor momentu horretan sartu jaten benetan gogue, irakasle izeteko edo, hezkuntza munduen lan eiteko. Eta, hortik aurrera, amaitu nabenien goi-mailako ziklu, esan hau da nire aukera, da hor bai, unibertsitatera joan nintzen, EHUre, eta Gasteizen egin naben, hori 4 urteko karrerie, eta magisteritzako eta gorputz hezkuntzan espezializau nintzen. Eta behin hori amaituta, tarte bat pasau zan ikasketak, unibertsitateko ikasketak amaitu eta Kostarrikara joan zinan arte? Bai, horre nik suerte handia eukina ben, edo Nikolan konsideretan dut behintzat, karreria amaitu eta amaitu naben ustaia hasieran.
da irailien, ja, ba hori, kurrikulumek botaten eta ibili nintzen, eta ba, suerte handia eukinaben, eta, bueno, ba, egonaz bi ikasturtez, ba, ordezkapenak egiten Dunegoko ikastolan, eta hori, ba, ize bi ikasturte egonaz bertan, eta hori. Kurutziagan. Kurutziagan, bai, efectivamente. Eta, bez, gero igez ja, ba, ikusi nintzen espizkatolan lan barik, eta ikasteko sebe barik, eta bar, ba, esan, bueno, ba, mobidun behar naz, beste ateren bat zabaldu behar dut, eta, bueno, ba, ukinaben horre global trainingen ideia, eta bueno, ba, hori, einaben eskaera, jo nintzen elkarrizketa itera, enbiar nabezen enbiarreko tramite guztiak, eta, bueno, ba, suerte aukinaben horbe bai, egia da, eta, bueno. Hori aukeraketa bat alako. Hori da, aukeratu ninduen, eta, ba, hori. Hor, beldurra inguruan berba egitea guztako datan aritz, ba, hor, esan duzu, batxillergoa amaitu zendunean, esan dula zure burua ikusten unibertsitatera ibateko moduan. Beldurra gaitik akaso? Ez, bilurre gaitik, nik ustot izen zela gehi hau, enintzelako heldu ikusten unibertsitatera joeteko. Eta, bueno, hori da realidadi, ez dut eskutetan. Eta, bueno, ba, egia da hemen Eibarren inabezen 2 urte horrek lagundu hostiela asko, ba, hori, ba, heldutasun puntu hori hartzen, eta bueno, ba, hortik aurrera ja, ba, aurrerantza egiten. Bueno, goi mailako ziklo hori zuk hartu zen duen, nola baita esatzen bueno, trantzizio baten moduan, ez da? Bai. Baina hori, erabat aberazgarria eta komplementarioa da zure karreran beba, ez esan gurot. Askok, pentsatzen da belako igual, ez da gizuk bizi izan duzun hori, baina lanbide heziketa ez da la, edo ez daukola unibertsitateak besteko prestigio hori, ez dauela hainbeste irakasten, eta batzutan inkluso kontrakoa gertatu leike. Askoz praktikoagoa dalako, eta unibertsitatea gaitzetxe gabe noski, ez da, edo balioak endu barik, baina hori ez da errealitate bat. Nire ustez bai, eta nire kasuen bai. Osa, nik asko ikesina ben goi mailan, oso gustora egon nintzen, 2 urte zoragarri izen ziren, eta hori, ba, aparte jente asko ezagutu nahi bebai, lagun on asko dekuaz gaur egun bebai, ba, bertan gelakideek izen dienak eta abar, eta ba, nire lanbidean inguruen be, ba, nahi nahiaz ikasi izen dut goi mailako ziklo horri esker. Eta beldurra, aipatzen gabizela, gero beste beldur bat izan Kostarrikara joate, esan gurot. Momentuen buruti pasetan jatzu zoramen hori, ba, dinosu, ba, abenturare eskaera egingo dut. Hori eskaera zelan egin zen duen, eskaera bat baino gehiago egin marko da, eta lehentasunen arabera, bat edo beste eskainiko dutzu, ez da? Hori da interneten bidez. Interneten bidez sartu nintzen web horrire, eta inaben eskaera. Eta, bueno, ba, horra gertzen dia hainbat aukera, eta hori nik inaben aizen zan begiratu zeinek eukon zer ikusia nire lanbidiekin, eta horrek aukeratu. Preferentzia orden bat. Eta, zein zan zure preferentzia? Eta nire preferentzia izen zan, bueno, lehenengo Kostarrika izen zan, bigarren aukera moduen ipininaen Indonesia, Bali konkretuki. Vale. Eta 3. aukera moduen Italia. Baina, karo, Italian, ipatu duten moduen egon nintzen Erasmusien, eta, bueno, esan nire aukera, ba, bueno, geizen gure noen aukera esan hori. Lehenengo aukera horretara bideratu zituen, ja, Kostarrikara, tal cual. Bai, ba, esan dut zuten moduen, kriston suerte eukinaen bat, aukeratu ninduelako, eta bi, ba, nire lehenengo aukera tokabiatelako, orduen, hori, oso posik alde horretatik. Vale, eta beldurra ipatuta, behin aukeratzen zaituela, dinosu, aritz, mezu bat bidaltzen dutzu, edo ez dakiz, zelan izango dan prozesua, baina esaten dutzu, aritz, 6 hilabetez Kostarrikara joan bezu. Horrek besta emoten beldurra purbet? Bai, hor, gauzi izen zan, bieldu oskuen e-mail bat, eta zorionak, bueno, aukeratu izen zara, bekadune zara, tal, eta ba, formakuntza bat azten dozu, ez dakiz egunetan Bilbon. Eta heldu ginena formakuntzara, ni horre 5 minutu berandu heldu nintzen, azkena izen nintzen gelara sartzen, da, bueno. Da, galduzten, zure izena zein da, eta, ba, bueno, ni Aritz Alberdi, eta, a ber, zu soiez, begitu ebien olan zerrenda baten, eta Kostarrikara da nik esanen, venga, pues. Osea, momentu horretan presentzialki bilera horretara heldu ezinen arte, ez zuen esan ora? Hori da, niri esan doztien bakarra izen zan, bekaduna nintzela, eta listo. Eta behin formakuntza horretara heldu nintzela, lehenengo egunien, bum. Ostras. Esan doztien. Eta, bueno, hor bai, hor orduen bai, hor bildurre fijo. Horra aipatu zu bildurre, zeia, eta punto bat bai, seguru, osea, azkenien heltzen zara, eta dinoz, ostras, noie munduen beste puntara, claro. 6 hilabete, nire konfort zonatik guztiz kanpo, eta, bueno, bai sartzen jatxu pizkator bilurre, edo, bai.
Konfort zona horretatik esan duzu, ezta? Alde egiten dozula. Horrek behartzen zaitu pertsonalki eta zure izaera aldetik pilak jartzera? Pilak jartzera, igual bai, edo Espabiletan, bai ala bai. hainbat gauza aldatzera be bai. Ze, claro, azkenien konfort zona horretan ni oso eroso bizinaz. Edo bizi nintzen, eta claro, azkenien arazoi ez. Jente guztiz, bueno, ez ezagunekin, formakuntzan ezagutu nahen jentiekin. Claro, baina ez dakizu, ez dozuz ezagutzen ondino guztiz. Orduen, claro. Egon aldie personalidadeak hor txokau egiten da bienak, edo, ostras, eta momentu batzutan, enbiar dozu, vale, stop. Cede un poco. Bai, lantaldean lan egitera ikizta, ez da? Hori da, bai. Bale, orduan, zu bertako jende gehiago gazuan zeinan. Bai, Eta bai. hemendik zoaz, dinot, bat amatek buruan badauko antzeko esperientzia bat, izan Erasmus, izan Global Training, dalako ikasketak, kanpoan ikasketak eta lana kanpoan egitea, jakin beharko da hori. Izan gurot, bakarrik ez dela joango, ez da? Hori da, bueno, azkenien, ni heldu nintzen formakuntza horretara, da ikusi nabenien beste hainbat pertsona etorri behar ziela nirekin, bueno, edo ni eurekin, Costa Ricara, esan nahi, bueno, lasaitu behartzen dozuz, bueno, formakuntza, bi asteko formakuntza horrek balio dau, pertsonak pizkat ezagutzeko, joeteko ja hemendik gauzak mobitzen, adibidez, han etxe bizitza bat topau. Zeuen kontu egin behar duzue? Bai, hori guk danen genuen gure kontu. Etxe bizitza topau, hegaldiak topau eta erosi, eta bar. Gero ordaindu egingo dutzu ez? Hori da. Baina zeuk egin behar duzu. Hori da. Horrek beldutasuna emango dago, ez da? Edo dozein bidaia, aizialdeko bidaia bat egiteko be, hori egiten dugu. Zangurot, horrek be, bueno, esperientziaren motxilara be sartuko dago. Bai. Eta nik badin txut, esperientzia honi esker uste dut pertsona moduen be, hasi nazela bastante, hainbat arlotan, eta nik baloretan ez nabezan arlo askotan, adibidez, inteligentzia emozionalen inguruen eukin ginen formakuntza horretan, bueno, niri personalmente oso ondo etorri jaten. Ze, karo, zan gai bat nik nire bizitzan zierrena bela ipini foko asko, eta ostras, konturatzen zara hori, benetan garrantzia dekon zer dala, eta, ostras, kontutan euki. Zer erakusten dutzu, formazio horietan, Costa Ricara joan aurretik? Beitu, adibidez, han gertatu aldien hainbat egoera gestionetan, zean, izen alda, ez dakit, sentitzea momenturen baten bakarrik, edo sentitzea etxeko falta, edo... Claro. Eta, claro, ezin zara buelta hau folan, egun batetik bestera. Eta, bueno, jakin behar da pizkat, zelan gestiona hau, hori, bertagan dauen, zurekin dauen gentiekin egoten, eta, bueno, hori. Nik zentzu horretan, bueno, esan behar dut, kriston suerte eukidotela, ze mendi joan garen taldea izen da, bueno, zoragarria, eta, bai, nik uste lagundu izen garela elkarri bastante, eta, bueno, oso ondo moldatu gara danon artien, ukidoguz gure gauza, bai, logiko edan moduen. Beti gertatzen da moduan, edo zein taldetan. Baina, bueno. Da, gero, ara Costa Ricara ege zinen, eta zer, nork hartzen zaitu, nora zoa, zuzenan esaten dutzue, hau paritz, behira, hau da zure eskola baten ibiliko zinen, ez da? Hau da zure eskola, biharre hasi behar dozu, egunero 8 ordu egin behar dozuz, zelakoa da egoera hori, eta, klaro, gero, Costa Ricako gaztetxo imaginatzen dut, irakatsi behar. Hor, egokitu beharko dozu eskola horretako ibilbide horrira, edo kurrikulumera, ez da? Bai, argi dau. Bueno, zatiken oie. Eldu ginen ara, lanean hasi baino, aste bete lehen hau. Esan gendu, bueno, guazen pizkatxo bat harin hau, pizkat martxa hartzekoan, jetlag askorik ez eukiteko, adibidez lanin bergeinu lehenengo egunien edo, eta hori, eta niri etxi alkiletan dozten pertsonakin kontaktuen ibili nintzen, eta berak bieldu oskun txofer bat San Joseko aireporture. Da, bertan batu oskun txoferrak, eta gure herria san, La Fortuna san herria. Eta bertara erun gintuen, bere minibus baten, eta hori, gero uki genuen horrazte bete pizkata klimatetako, eta ze, klaro, urten genuen Madriletik, urtarriaren 23an, igual 2 gradukin, claro, txaketa eta guzti, eta heldu ginen ara San Josera, eta san epoka seka, pleno verano. Txama graduan. Eta heldu ginen ara, eta urten genuen aireportutik, eta igual 30. Nio. Claro, diferentzia itzela. Eta gu praka luziekin, txamarriaz, ez da gizer. Eta hori, pizkata klimatetako joen ginen, aste bete harina,
eta gero hasi ginen lanien, eta Eta aste hori aprobetxau zen duen zikeran, ez dakit, eskola ezagutzeko, lankideak ezagutzeko, etxetik lantokira zelan joango zaren jakiteko, ez dakit, horrek eusek ikasi barko zen du esan, edo hori da. aurretik begiratu, ez da? Hori da, horregaitik joan ginen aste bete harina bai, azkenien, gu gengo zan eskolie, ezeuen La Fortuna herrian bertan. Orduen, klaro, pizkat enteretako autobusek zerutan pasetan ziren, edo pizkat kontaktu hartzeko herriakin, nun dauen, ez dakit, gasolinera bat, edo nun dauen gimnasioa, kirola Zeuek ibiltzen zeinen kotxe gazan, ala? Han engenuen eizen zan, asko eroten da konpraventa, kotxiena, Costa Rican. Eta bi kotxe erosi genu zen, hango taldekuok. A lo grande? A lo grande. Venga. Bai, eta pizkat kotxe bi, batez, bi. Bi, claro, bost baino gehiago ginen. Orduen... 6 igual, ez da? 8. 8, bueno, vale. Eta orduen zera, bi kotxe erosi genu zen, hori, etxetik eskolara joeteko, eta gero asteburueko aprobetxetako, Costa Ricatik zierbileko, asteburutan, kostaldera urtetako, edo... Eta horra joan gura dut, Aritz. Lan egitetik aparte, zema jente diferente ezagutu oso, eta ez beste 7 lagun horrek Euskal Herritik zuga joan diranak, jende asko ezagutu oso, integra usari bertoko jendeagaz, ingurukoek, La Fortunakoek esango, ez da? Benuda fortuna la nuestra de teneros, no? Osa, ezagutuko zen duen jentean bai, ez da? Bai, adibidez, gu joeten ginen, kirol pixkat behin behar genunan, ez dela un guztian etxien botata, edo tabernan zerbeza pare bat hartzen, tampoco era, no? Ja, claro. Eta, gimnasiora joeten ginen, eta gimnasioan bai ezagutu genuen jentie, de hecho, beste pertsona euskaldun bat ezagutu genuen gimnasioan, bere kabuz joan zana bertara bidaiatzera eta lanera, eta batu zan gure taldera, eta, gero eskolako jentea ezagutu genuen, eskolako familiak, eta, noizien behin gonbidatzen dozkuen igual faltzera euren etxietara, edo ruta bat eitera urjauzi batzuk ikustera, eta holako gauzak, eta bai, ezagutu genuen jentie. Eta herrialdea bera ezagutu oso, Eta herrialdea bera, bai. Nik personalmente gustot bastante aprobetxa gotela, ze bizita ugari eukiduaz, eta, Euskal Herritik, zu bizita joan dakoak? Bai, lagunek eta... Aprobetxatuta, Aprobetxau indabe, eta... Aritzan dagoanen aitzakian, ez? Hori da. Eta hainbat bizita. Eta hori personalmente, Costa Rica ia osorik ezagutzen dut, eta, hori, ondo aprobetxaute. Eta, klaro, La Fortunatik kanpo be, hainbat ezagun itxidua zan, eta, bueltetako gogoaz nabia. Eta zer izan da viaje guztitik gogorren egin jatzuna? Gogorrena? Edo gehien koste biatzuna egokitzea, edo... Ez dakit. Nik esango neuke, hasieran etxekuen falta. Ze, klaro, kostoiaten pizkat egokitzea. Azkenien beste herrialde baten zauz, izan 1000 kilometro edo gehiza bestak izen badien. Klaro, orduekin be ezberdintasune dauz. Gu ara heldu ginenien ziren, hemen Euskal Herrian baino, 7 ordu gitxi hau. Eta hemen ordu aldatu zanien, zien 8 ordu gitxi hau. Orduen kuadretako, deiak eta iteko eta bar, esan erreza bez. Eta hori, txekuen berotasun hori bai, botaten dozu faltan. Baina, gero apurke oitzen zara, eta gustora, Eta azpimarratuko zeunke, ez dakit, xelebre izan da egoerarik, hanbiz izan dozun egoeraren bat, abenturaren bat, ezustekoren bat, ez dakit. Txaser? Eukinaben abentura bat, nik pentsaunaben momentu hartan bertatik enintzela urdengo. Bizita bat eukinaben, eta, claro, joen nintzen... Bizita bat, zeure ezagun batena? Bai. Vale. Da Panamara joen nintzen, asteburu pasa, buceoko titulo bat etaraten, eta gero, asteburu horren hostien, oporretan egon ginen, eskolara ez genuen joen biherrik, eta joen behar nintzen San Josera. Aireporture, hori, pertsona baten bile, eta einaben gaba bat, buelta nintzen Panamatik, eta gaba bat einaben Puerto Viejo. Puerto Viejo eta Lamankan, dala Costa Ricako leku bat, eta urrengo goizien itxartu nintzen, marea haute izerri den botaka, etxon Kristo esan. Zelan noien nioin, San Josera, gidatu behar donik, kotxe bat, 4 ordu, inaben danetik, milagros, zuerue hartu, pastillak hartu, da, pizkatu bedu nintzen, handik pare bat ordure, urten aben, San Joserantza, margenakin, geltzen nintzen sobran. Banau San Josera bidien, eta nun azten hazen Marietan kotxe barruen,
gasolindegi baten parau berri izena ben, lagundu berri izen doztien hango pertsonek, kamionero batek eruen dozten bertatik hurbileuen osasun zentro batera, neuki hostien sueroakin. Igual deshidratau zeinan edo, zer pasau jatzen? Ez dakit, Hori oso izaten dalako, ez da bat bai. Berotasunera ohituta ez gagozenok, ez dugu nahi beste urre daten, eta askotan deshidratau iten gara, sorabioak... Hori da, oso txarto pasona ben, eta bueno... Hori izango zen igual? Sueroakin gero hobetu nahen pizkat. Vale. Baina! Hartu nahen barriro San Joserako bidie, eta ja, bueno, igo biharnaen portu bat, eta gero bajatu, San Josera heltzeko, ja, segoi duen. Eta hau dana bakarrik, claro, ni bakarrik kotxean. Eta gau haitene hasi zala, tormenta elektrika hasi zanan, euripillo bat, oineztuek eta bar, eta aldapagora noiela, bueno, portu eia erdia maitzen, nun geratzen jaten kotxie, botata itxi ostenan. Vale, zuek erositako kotxe hori, karo, izako zala, 58. eskuko, imaginatzen dut. Efectivamente, vale, efectivamente. Eta botata itxi osten, portu erdizenan, eta zanen, vale, gaba, euria, ez da geratzen inor ni laguntzera. Zer ingo niko, inkobertura barik nau, hemen oianan erdizen, eta milagrosamente agertu izan grua bat, eta lagundu osten da esan dozten, a donde vas que te llevo? Eta esan otzen, aireporture joen behar doz, bizita badekot, eta heldu behar naz, ja. Baina aeroportura zema falta zan? Aireporture falta zan behar du, eta erdi, ondin. Nio! Bai. Eta agertu nintzen, aireportuen gruan, barruen. Gruak berak eroan, ostras, emajo, ez da? Oso jatorra. Hemen edonok ez da biten hori, Ez, begia zan, suerte handia eukinaen, bidien topa una esan pertsona egin, izen zan, una odisea, sineste zine. Baina, heldu nintzen aireporture, jasonaen bizita, eta, hori. Ondo, azkenien dana, ondo urten zaren, kotxea konpondu genuen, eta listo, ja. Disfruta bali zen genuen bidaia. Esalik beste pertsona bat izan da buelta usarela Kostarrikatik? Jo, nik uste dut, beste pertsona destakit, baina hainbat gauza ikesite, bai. Gehiago gozatuta eta ikasita, sufrituta baino? Bai, dudabarik. Gomendatzeko moduko esperientzia beraz? Dudabarik. Por cierto, amaitzeko, galdetzeko nengoan aritz, zuk durengon bakite futbolean be basabizela, eskurdin zabiz. Eskurdi taldean, bai. Udalekoetan be ibili zinala. Ibili zena urte batzuen zier, bai. Bueno, zangurot, guzti horren inguruan be zugaz berbaita guztoko jaten, baina ez tozko demorarik emoten. Baina gauza superimportante bat galdetu gura dutzot. Bakizu Kostarrikako zer kantatzen da ben? Tikoek, bakizu tiko deitzen jakiela? Bai, tikoak badakit diela, baina. Inoiz entzun duzu eure kantatzen da ben kantua? Ez. Hori, yo vengo de Costa Rica... Esto es Es. Que soy latino por dentro y tico de corazón. Que soy latino por dentro y tico de corazón. Aritz, sin más. Hortxe dara zu kantua. Eskerrik asko, Aritz, gure artera etortza gaitik, tikoen artean hainbeste gozatza gaitik, eta gozatu duzun apur hori gaur 20 minutu pasatxotan guri kontatza gaitik. Bai, eskerrik asko zuei, placer bat. Eskerrik asko, laster arte. Bai. Entzun berri duzun podcasta Gaztedi Durangaldea planaren barruan kokatzen da. Bizkaiko Foru Aldundiak, Amorebi eta Etxanoko udalak, Durangaldeko mankomunitateak eta Ermo eta Maiabiako udalek sustatuta. Anboto komunikabidearen laguntzarekin.